Estamos ya 4 de octubre del 2020, contra viento y marea, y sobre todo la marea que va a hacer que vuelen las piñas, está ya todo preparado y acondicionado. Gauzak hala beraz, hei, etxean zaudetenok, emozionatu zaitezte honekin. Prest dagoelako hiru edukinontziak zabaldu, eta lau haizetara zabaltzeko, piñaburuak! Hiru, bi, bat! Uop, estropatada, piñaburuak! ¡Wow! ¡Chala ver a dónde va la uno! ¡Ese aplauso de emoción! Minutos y minutos, ahí los tenéis, de apoyo a ese gran objetivo de la lucha. ¡Sí! Ya tenemos a todas las piñas en el agua. ¡Ho, ho! Eta ikusten duzue, bakoitza, bere etiketatxoarekin nola dagoen. Incluso tartean sartuta baita ere, eh? Nik uste dut edukinontzi bakoitzeko zegoen sorpresatxo bakoitza ere, hortxe ahatetxo bat, ahatetxo bana, hiru behintzat ikusten ditugu uretan sartuta. Eta hemen kortxerak erakusten dien bide honetan, bide honetan, egingo dute Deustuko Zubirainako bidea itxasadarrean. Wow! Emozionatuta genden hasieratik, are gehiago ikusi degunean eguna iritsi dela, urriaren laugarrena, iritsi dela, eta gure helburuak horrelaxeia betetzeko moduan gaudela. Hau egin nahi zen, nola ala, eta horretan batu zareten guzti guztioi, orain streamingez hau jarraitzen ari zareten guztioi, eta zer esanik ez hemen, itxasadarrean molla ertzetara arrimatu zareten guztioi, bihotzez, eskerrik asko.